Reencuentro de los hermanos Aguinagalde sobre la cancha tras el paréntesis liguero por el Mundial. Un reencuentro especial para ambos. Julen Aguinagalde ha sido una de las grandes estrellas del Campeonato del Mundo. Momendikan esan ez du bale similatzen, ez? Momentu oso polita, ez? Gaine finala izan zen, ezala izan da gaine asko disfrutatu duen, ez? Partido guztian zehar eta esan oroitzapen polita, ez? Ez da egunero munduko txapeldun esaten, eta hoi beti bertan gelituko da. Gurutz no es parco en elogios hacia su hermano. Mundialean eta leku guztitan azkeneko urtetan jokatzen ditu txapelketa guztitako pivoterik onena eman dute, leku batzetan ere jokalari onena bezala, azkeneko urtetan ligan ere jokalari onenen txapelketa eman diote, eta hori nivel oso honean dagoela esan nahi du, ez? Bikain dabil. Unai Arrieta, el elgoibartarra del Naturhaus, marcó el gol de la victoria en los últimos segundos. 31-30, varapalo para los intereses ligueros de Julen y puntos importantes para los de Gurutz.